Harritu egin gaituena izan da herrian egondan reakzioa, ez? Oso harrera ona izan du, bai gurasoen aldetik, ikusi dute oso ideia ona eta ez dakite interesantea, eta baita umeen reakzioa, ez? Hasieran egin genuenean sorteoa eta ume guztiek nahi zuten parte hartu luken. Eta batzuk kexaka gelditu ziren gure zeuriela parte hartu. Eta, bueno, umeek ere konturatu dira badirela gai herriaz eztabaidatzeko eta proposamenak eta ekarpenak egiteko.